Ai, ama, lagunak horraltza dute, erkineon. Ondo daude, bost izarretako hotelak, baitare kruzeruak, Mediterraneoa, baina honen parekoik ez dago, lagunak. Gainera gaur, errezeta ez dut nik prestatuko, gonbidatuak egingo du. Hau dau, egun paregabea. Eta gero, siesta erra. Igual ni botako siesta el carnero, in baino lehenokua. Boh, hau dau sasoia. Bueno, buena arte lagunak. Ai, ama, ze ondo. Uda, giro ona, oporrak, lanen hasi, eta gainea, gaurko gonbidatuak guri bazka jain. Hau dau, zorioneko una. Asier Landa, ongi etorri, zer modu? Eixo, guardion eso. Guardion. Hemen txe, Mendaloko Landa erretegitik etorri zaigu, eta gainea, osagaita guzti, ez da? Bai, gaur, danetik ekarri du ja, Ze prestatuko du, ze errezeta prestatuko du? Bueno, lehatza ekarri du. Bai. Ingo du, txakolina pardu batekin. Ona. Vale. Eta gero aurretikan perretxiko batzuk, onduak, edo gaurko una suiza horiekin, foa eta arrautza eskalfatu egin. Dana naturala, egundoko produktua, eta eske zuen erretegia hortan desberdintzea, ez da? Produktua eta produktua, ez da? Hori egin. Horre ingo jau gaur omenaldi bat, eta aldi berian, bere ibilbidea ezautu, eta anaia nun utziek, anaia ez aldatorri. Arran geratu egia prestatzen gauza. Lotzatio alda, pixka lotzatio. Zarrago baina lotzatio. Ez da, gaztia beti pixka lotzagai izate gaitu, ez da? Bueno, launak, hemen txe, lehoiak entzute aldituzu, lehoiak. Lehoik ez aldek entzute? Ez. Nire tripaituko ustea, ja. Ja, desiatzen hau, Guantxasiko gea, lagunak. Bueno, lagunak eta Asier, normalen ni garatziat hemen errezeta, baino gaur ikekarri egenez, garatu igun nundik noe biliko gehan, bai lehatzaiteko garaian, eta bai perretxikuk, bai foa eta arrautzakin. Bueno, lehatza, lehen esan den bezala, plater bat, aziratikan dagona gurekin. Etxian, mitiko, Bai, aziratikan dago. Eta gure azkenian, pena maten dikentzia. Eta gorze, ez dik asko zahaltzen, baina, bueno. Baina, betiko heldu inbertzaio askotan, eta zeo zeuki, ez da? Eta nola prestatzen dezu eze aski? Bueno, oso errezeta errezak eta simpliedek, eta etxien itxiko oso errezadek, eta ikusiko dugu. Lehatza, lehenengo garbitu. Garbitzeko garaian zingo, trontxotan, o azala kendu, bakarri lomitu hautzi, o nola? Ni neuk ez nio kenduko azala. Bere ikutu ematezio beti azalak, ez da? Hori. Eta beti atzeko partian nire asko gustatzen zaite. Gustanaldia, ez da? Koipetxua izateke eta, neaitare bai beti, ama izateke jo, hijadaldia, bentrezkaldia, eta aita bustanaldia. Eta beste danak tokatzeana. Bueno, eta orduan bustanaldekin, zingo dugu, garbitu hola, eta erdiko espinak kenduta, edo... Hori de. Garbitu eta... Eta nola arrankatuko dugu, hemen dakau batzu ja, esan desun bezala, txakolia parduna eta esne gaina. Nola jarriko dugu martxan hasieran? Baina hasieratik betiko olioa bota. Bai. Txuria txikitu. Bai. Eta pixka korritzen narian. Bai. Jartzen diu legatza. Bale, azaladetik o bestaldetik jartzen? Ni neu azala gainetikan. Azala gainetik abona. Hori dek, gero emango jo buelta. Ados. Eta gero ja, botatzen diu, txakolina parduna. Buelta mate unian, ja bukaeran edo? Hasieratik. Gehien bat, alkohola dana juteko. Vale. Baskotan igual jete gaztia eskatzen dik, umetxuak eta tal. Aprobatzeko asmoa. Alkohola murriztu arte, buelta manda, alkohola bota. Eta esne gaina noiz botatze jo? Hori bueltatakoan. Bale, orduan bai buelta mateko, ja esne gaina, eta ja krematzen hastin dio historia. Vale. Eta gero, bukatzeko, persil pixkat, oso botatzeko? Bai, persia fijo. Fijo. Ondo aiai. Vale. Ingo dio lehatza atera. Bai. Eta beste 2 minutu laga zutan suforte baten hori, saltza pixkat loditzeko, perejil pixka batekin. Eta gero gainetik anera napau, eta perfecto. Eta gero napau, eta ezin jo. Ados. Bueno, eta hemen, tipu linea, xixa horikin, eta nola ingo jau historia hau. Bueno, lehen komentza du, normalian onguekin intzen du plater hau. Vale. Baina gaur beste forma baten, ez? Da sisa horiekin. Vale. Garbitu ondo sisa hori. Hori beti txukun eta garbi, ez da? Txiki da. Vale. Doratu pixkat. Eta gero ja... Xixak salteatu. Hori, salteatu.
Eta gero ja dek bigarren partia, ez? Vale, hori alde batetikan, hori ja de. egin da. Gero Hori- nahiuna, nahazu revueltu hain, nahazu beste oso zein, ola ungarri jarri. Hori de. Ados. Eta gaur ingo ju, foa pizka bat ipini, plantxa, Vale, foa plantxan. horren gainean, Vale. eta gero azkenean arrautza, tak, uretan da... Arrautza, eta hemen ikusi jat, zedakak, hemen ospinazik hau, ezta? Arrautza Bai. gozteko, ezta? Hori dek arrautza egozteko. Vale. Izteko, bera izteko, Bera ondo arrautza usteko, izteko. ezta? Hori dek, hori Vale. dek. Aunque importantiena dek arrautza fresku esatea. Arrautza fresko bestela izari. ez dago milagro Dudik gabe. Bai, arrautza freskoa beti heldu itea. Eta arrautza ez da unian freskoa zuringua bihuntzen jutea, eta gehiago desparramatzea, dudik gabe. Bueno, nile atzagarbitzen hasiko naiz, zu batzu ja emango jozu. Perfecto. Perfecto. Eta aldi berian jungo gea, landa erretegitaz itzeiten. Hau, mendara dago? Zehazkin dago mendara kokatuta? Bueno, dago parte zarrian, Vale. porque leheno oindela berroi bat urte edo, mendaro zan bizatitan zagoen. Bat zan mutriko aldea, Bai. eta beste algoibar aldea. Ados. Gu parte zarrian, algoibarko partean. Vale. Oin ja... Dala bat, Oin ja dala elkartuta mendaro, dago. eta gaina baiaran importantiena, bai. Ados. Ura dakaudanen zako, debako bai. mutrikura algoibarrea, oza, que... Alde guztita. Ona, eta horrei heldu, guri ura ona egarri berdi duta. Bueno, eta bertan, esan dezu, hau dala beti ondan eskaintza bat, lehatza hau, Hori, ze eskaintza gehiago daude? Ze topatuko dugu Bueno, zuen erretegia juteako? gure produktua- Karta nola da? Bai, bueno, gure puertiena da produktu temporadako, Vale, Eta geixen bat arrai guztiak eparrian. vale. Sasoiko, ez? Eta gero, adibidez, urrian eta azaruan, beti dakau eizare bai, Vale. edo neguan angulak ere bai. Eizaldetikan, ze izamota? Dana usua, hor katzak, basurdia, dana Gu ematen duzue, normalian o ez, txorile gehiago? txorie, gu Vale. 99% txorie. Vale, Eta nahi personalki geixen gustatzean da usua. ados, usua. Nola prestatzen zu usua? Lehengo erara, oza, Vale, gixauta, algo beltzakin. gixauta, eta askotan 8 edo 9 ordu, hasidatik. Behatzi ordu. Bai, hor jun behar da, nola eiza basatila dan da kanpokon pintxatzen, ez da? Bat Bai. 6 orduengoa, bestia 7, bestia 8, eta pintxatu eta puntxuan da honien orduan atea, ez da? Hori, eske tokatu leike guzo bat, igual, lau viaje egin da daula Europatik Afrikara, edo beste bat berria dela, eta hor aldia ziok, ez? Hori, Igual bai. ordu tardin aldia ziok, egosteko orduan. Claro. Eta, hoi, zerrekin zerbitzezue? Bakarrikan bere saltxakin da Bere hola? saltzakin, bere saltzakin. Ona. Oso klasikoa, gea. Nire bai, nik, gaina usua jatetenien hola, gio, dana ninak txukorre Hori, teatzeko, eskeletu dana usten dut, Hori, garbi garbi, gauza egarra da. Bueno, ze gehiago topatuko dugu, a ber, ensalada aldetikan, o barazki aldetikan, edo ze topatuko dugu? Bueno, oain borremel gudaberrian, betiko ez, esparraguak, idar txiki hoiek, famoso hoiek, hemen getari aldekuak, Vale. horre otro manjar. Buah, hori de, manjarra baina hundilla gaina, Da, gero bete... Da nengo dugu, erdi batekin nahiko izango dugu, hau 3 puxketetan dinda? Oso, no, jo, Oso ondo. perfecto. Hau horrela xotxiko etorduan. Vale, hau garbituko jo, hemen tripa barrukoak eta, Hori, papel hori, pixkatekin, Anisaki zoiek eta... anizak izoiek eta hori balin bazka pixkat kendula banakin, da txukun utzi. Ondo. Barazki ja nola prestatzen duzu, ez? Men estrataola mitikoa bezala, o pixkat Ez. hola salteatu eta freskuan da hola? Hori dek, salteatuta eta freskoan. Gaur egun gehiago hola jatea Bai, gaina, ez da? bai. Tipo panatxe esatean, ez Hori da? de, hori de. Vale. Eta hori ere bai, ze beti barazkiak daudenak, sasoian daudenak, Bai, ez da? daudenak. Baina esate zute, gehien bat, gu arraina parrian eta dakero betiko marizkoak, zigala gambak eta horiek. Vale. Itxaskiak, nola Hori prestatzen duzu ere? Bai parrilan batzutan edo... Batzutan parrian, bestatzu plantxan, da bestatze gozita. Vale. A gusto A gusto del consumidor, Bai. Eta nidak atezkatzia zigalak 3 eretare bai, trifasiko. Bueno, Hemen, geta janite guen itortzen bezala. baiz itortzen baiz. Vale. Bueno, kokotxak adibidez iten dugu, Bai, ez da? Fama, tu llega, Bai, geta jan bai. kokotxa trifasikoa, parrillan, Bai, saltza bai. berdia eta Modan pintillan. ziok, bai. Boa, modan ziok. Egia zan oso gozua, Jode, eske gauza honan jartituk moda normalian, bai. Eta, ordun, eta itxaski guztik eta histori guztik, nondikan hartzen dituzue? Bueno, dakauz irulau proveedore, bueno, hemen fuertena, adibidez almeja asuntuan eta ostaraketan getarikoa San Antonio. San Antonetikan, ez da? Bai. Eta gero ja, arrainduena biakazea kanbak, eta zigalak ere bai, eta... Irulau proveedore dakauz. Irulau proveedore eta freskoena dakana eta presio honian. Hori gaina beti eukin behar da, proveedore bakarra dakanak, Bai. ezin dezu borrokatu, ez da? Eta beti eukin Bazpare, behar dira, hor bazpare. pare bat, eta batek kaleiten bau, bestia ditu, Bai, ez da? bazpare. Generu eukin behar da, jatetxia. Hala ba. Bueno, hau zema busketetan ningo jat. Ni irutan ningo nuke. Irutan ningo Bai. dugu, ez da? Bat hemendikan, Hori hemendikan de, bestia. hori Vale, de. bikain. Bat hemen. Perfecto.
Eta bestia. Ze itxura darra, zakak, Zeharra, txui-txuikia, eta hauken dut azkadanak, Bueno, ni bat txuria igual ja, Bai, eman eurra. Piskat, bestela ben geldi nao, kalpertuta, Bai, behotu ingo zaigu lehatza bestela, eta ondo. Bueno, eta hor zabete, zu hori da zure aitak amak ozenek irikitzun zehazki jatetxia. Hori zabaldu zuten eramazanak eta anaiak. Vale. Eta ian lehenengo urtean ni institutuan abeien, estudizatzen ez. Ikasle hona izango zinan, orduan. Kristona. Alaba izaten nio, titulu guztia dakaz, baina kalekua. Institutukoa batez. Institutukoa batez. Eta ja lehenengo urtean bertan sartu nintzen, lanean. Eta gara urte, 42 urte, ja. 42? Itxuraz gazten nago, baina bakarrik itxuraz. Ezen bat azitzan, 2 urtekin lanian, ozen bat urtekin. 14, kalkulo gatatzen. Berroita mezortzin behar orten. Freskoa, hoi, iruru gehien bila laizte. Baina, bueno, forman, hondi, Oso forman. Ondo. Eta orduan amata nahi txarrak irigizuen, da noiz hartuan, sartu ditan, da zeitan relegu hartu. Lehenengo urtean. Ama zenbat urte iraun zilan bertan. Beste, ez dakit, 15 bat urte, eta gero ja, zoritxarrez, puntzan, eta zu erreleba hartu. Baina, bueno, ni dakat hartuta beran errezetak, kriston pila, eiza, lehen komentaduna eiza, eta beran errezeta dia. Errezeta dia, esate bateako. Guk ez dit erabiltzen ez oia presioek, eta zen, lehenko era da. Goxatu, zu basuan, dena txirri-txirri. Zeona. Hau ingo ja burnuaz esan dezu txiki-txiki iteko, eta hau goxatzen jarriko eten bene. Hori dek. Vale. Hartuko iten. Ez aiz gehatzen, Ez nago gelditzen, hola, odola olakoa segau, eta gelditu da gelditzea ditu. Bueno, eta hoi, leheno fonda zan baina, ez da? Jatetxe izan baino lehenu, Bai, bueno, fonda guk esaten gendu. Zer da zehazki fonda bat, o zertzan? Gu, azkenean fonda esaten na, baina ez zan fonda, oza, diaz gure tabernan gainean, zarozen bi etxe bizitza. Bai. Eta goikuan bizitzezian gure gurasuak. Eta behekuan, basetxon 5-6 habitazio, orduan jente asko etorri zan, orduan egontzan garai bat obra asko zagoela, autopista egiten, eta hori edanak. Eta etortzezian bara bizitzea, eta batzuk hauzian ja bizi guztirako mendaron. Igual gure etxian intzuten batzuk 10-12 urte. Bai, Bai. Eta gaur egun nien mendaron bizidiaz, eta ondio harreman mantentzen. Erdi familikoa izango ditu. Bai. Lengua zu asko baino familiko. Oso harreman hona da kaur egin. Eta orduan zeite zizkian amako, eta alokatu itezen dituzten horiek. Alokatu, denboraldi, bertzuneako, ez da? Eta askotan zan, ama bat eurentzako ere bai, ez? Porque torri zian horbetikan jente asko, gaztiak ere bai, eta eurentzako ama bate bai. Karo. Eta amak segulako kasuela, prestatuko zizkian danentzako, mundu hori guztiek bertan jan bazkalduta edaliten zuen? Pasada bat. Ama zan, langilea tope, tío. Eta noiz izan zan urratz hori eman zenutena, nesan zenuten, jatetxea montatuko dugu. 82an, aurretikan 80an eta aurretikan anaia zituen deban. Bai. Taberna baten. Eta juntzan poliki ikasten, eta amak esatezun, zer bai montatu berdeo, zer taberna bat edo, denda bat edo. Eta nahi jantzen, taberna montako du. Eta gaur arte. Eta taberna montatu, eta gero jatetxe bilakatu, eta taberna jarraitzeu izaten ebai, jendia pintxok eta ez? Lehenengo urtean euk egin du, azkenean herri txiki badek, bai. Eta kaina barri bat apizkata aparte, eta etxio momentu asko. Eta esan ginen dana jarriko du jatetxe bezala, baikan bota barru, eta alaize. Zenba jende sartzea zuen jatetxean? Danea berroita marra lagun edo... Neiko handila, Neiko handila, bai. Olako janari sukulentua bateko, ondo. Zeratik gana handila baldin bada, ezin da, inbeste mimatu geho. Hori de, eta gaina geixen haitzen den momentuan. Eta... Ia dana momentuan. Ondo pikatuta alda. Bai. Eskerrik asko. Egun ematen anaiak aleiten bai, kasoin, Bai, torri. Gaina ni repostero, no? Ira naia bazegite repostero bakela. Ez aiz aspertuko, aspertuko, ez da? Ez. Mendira jun, pretxikuta, isa, arrantza, danetika. Guain itzingo de hori danataz. Danetika. Ingo deuna lenda bizi, beitu, hau ja, potxatzen jarri deu. Horidek. Beitu, lehazantzako ingo deuna da hemen. Kasula, ertain jontan nahiko, 3 sartuko zaztu. Bai, sartuko. Bota batzu jaunean. Eta honek gero emango dugu kantxa. Lehendabizi erreporta bat ikustea jungo geha, hau potxatzen jarriko dugu, hori geldikan utziko dugu bestela erringo zaizkiu. Eta ingo deuna da, aratz, erretegira jungo geha, beste templo batea, eta ikasten jarraituko dugu. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, hemen jarretzen dugu Jotazu, aratze erretegian.
gaur prestatuko pintxoa gustatzen zaizuen. Aratzen dalamazkigu 35 urte, errez esaten dela ja klasiko bat, Donosti alden de ingurun. Eta, bueno, saiatzen geha betiko sukaldea mantentzen, baina beti keinu berritzaileak eginez. Azkenian bezerari ere zaio beti gauza berria probatzeko, baina plater bakoitza bere nortasuna mantenduz. Produktuan apostu oso fuerte bat egin dugu betidanik, eta saiatzen geha merkatuko produkturik hobenak izaten, eta jokatzen dugu asko demoraldiko produktuarekin ere. Gure etxean hainbat aukera dauka jendeak jateko afaltzeko. Prestat ditugu gitartekoak, oso gitarteko ederrak, razioak, gero karta berezia dugu, eguneroko menua astelenetik ostiralera eguarditan. Osa, pixkat jotzen diogu danari, hola, gaude erdi erotuta, baina, bueno, oso ondo daramagu eta jendeare oso guztua gabil gurekin. Gero, ardotan ere, daukagu ausartuko ditzake esatea Espainia mailan bodega honetarikoa. Daukagu 500 referentzi baino gehiago, gaudela beti ordezkatzen, berritzen, eta hor ere, beste gehitu bat jatetxeko munduari, laguntzeko baskarikin, ardo berezi batekin hartzea. Errexena da, etxean gehatzea, goxogo gauden tokia hau da, baina, ditu gaituzte toki askotatik, txapelketetan parte hartzeko, eta, hola, hainbat txapelketetan, bakaiu txapelketa, kroketa txapelketa, legatz txapelketa, Euskal Herriko pintxo txapelketan, hainbat txapelketetan, eta horrek asko aberastu gaitu ere, zati daka tensio puntu hori, ideak ere ikustezu beraien lana, hoiekin ere asko ikasten duzu, gure artean harremana oso ona dago, eta, gero ez da gustora moldatzen gea mundu hortan ere, eta, orain erakutsiko dizuet, ze pintxokin irabazi genuen azkenengo txapelketa. Kostatu behar de bakaiu talo bat. Aurkeztu genuen Gipuzkoako bakaiu txapelketarako, aukeratu genuen talo bat egitea, beti genuen buruan gauza hori talo bat egitea, baina betiko taloa beharrean, toke desberdin bat eman diogu. Irin horila erabili beharrean, erabili dugu irin bat txurila. Arto irina, baina txurila. Hau gorrila dago, egiteko garaian txiotekin da, eta kolore gorrizka hau eman dio, ez? Gauza da, talo bat egin, betiko erara, forma emandez, forma borobiltzua, eta beteko dugu bakaiuakin. Bakaiua dago betiko erara egin da, tipula, aratxuria, piper berdea, beteko dugu horrekin, eta gero kremosia pixka bat emateko, erabiltzen dugu arrautza ekologiko gorringo bat, hori ere beteko dugu. Gero isi, Gipuzkoako pintxo txapelketa lagun batzuk antolatzen zuten, egia esan, oindala 11 urte hasi ginean txapelketa hortan konpetitzen, eta, eundaka proba egin ondoren, atatzen da olako gauzak, ez? Bakaiu txapelketaren barruan, daude atal batzuk, eta pintxonekin irabazi genuen sari bat, zala maridaje hoberena zagardoalekin. Taloa ja prest daukagu, eta ja zuzen ja pregitzeko prest dago. Zaitasuna benetan dakadanaz, masa hau lortzea. Probatu genuen irin ezberdinekin, da masa oso suabe bat, eta eraberean ere aguantatzeko prest dukiteko pintxoak eta saldu izateko. Sariakin baldin basatu zetxera, saltzen dira pila bat. Bukatzeko, erabiliko genuke betiko piperra da bat. Lagunduko da taloa, hor murgilduz, altxa hortan murgilduz, eta geratzen da solagarri. Hau prest dugu, ez daka itxura txarrik. Gombidatu zaudete daztatzera arratzen etegira. Ongi etorriak, eskerrik asko.
Ai, ama, Iker, nola eman diozuen huelta gure talo mitikoai, Hor bakailua sartuta, gorringoa eta prigitutako talua, egia esan horrek egon behar du, ezin hobia, esan dezun bezala, txapelketa irabazteko modukua. Bezarka da hondi bat eta jarraitu horrela eta gu gurian jarraitu behar dugu. Hementxe, behitu, tipula martxan da gau. Perfecto. Perfecto, baina ingoit zioten igual zua jetxi, Bai. zeatikan garbitu inbiar ditugu perretxikoak, ez da? Illa batian jarriko temen lasai, eta honeire olio pixka botako jot, zingo dugu, batzu ja pixka horritu lehatza jartzeko. Piskat, bai, Olioa hola ondo, hori dek, perfecto. nahikoa. Perfecto. Bale, bau jarriko dugu gorritzen, eta txisporroteatzen astean ian, lehatza jarriko dugu, azala gora beira, esan duen bezala. Bale, hemen, hau martxan dakau, hau albon jarri dugu, eta bilon artean hau garbitzen jungo geha, ez da? Hori dek. Bale, ingo deuna da, garbitzeko, zeitezu labana o papel eze batekin ebai? Bilekin. Bilekin, ez da? Oso ondo. Ba, hemen. Nahazuzu labanakin june ematen, nei pasa eta ni bukaerako ingoet. Bueno, perretxiku normal bati, Bai? hau atzeko partidak enduta. Vale. Eta gero bueltan, hone igual pixkat dekeulu, baina ongui, ala kentzen maiok, ja Bai. 80% Ja garbila. garbituta dakak. Ona. Eta hurrengoa ja, papelakin, edo trapo guzti batekin, Bai, pixkat edo... guztiko etonea, zuk horin, Hori eta nik dek. emango ziotonekin. Hori dek, Eta hori bilon dek, artean tita hori dek. jungo gaitu giten. Hori dek. Ezin, hobe. Vale. Bueno, eta guain perretxiko kina igala hemen, perretxiko zale amorratua zeate etxian, ez da? Pasada da. Eroste alde zue perretxiko ikan. Bueno, batzutan ere bai, batzutan ere bai. Batzutan ere bai. bai. Nun harrapatzen dituzue, nik izate, arraia nun harrapatzen, Mendin, itxasuan, da guk zuen behar da, gu mendian. Vale. Ze perretxiko mota bila jute zeate gehiena. Bueno, gehiena ongua, eta gero Bai. gibel urdina. Vale. Eta hartu ban kulatuak ere bai tartian, baina bueno. Home, kulatuak dauden ian, Dauden ian, bai, ez de gerreza, Ez de gerreza. Kulatuak beti normalen ateatzituk, onto baino lehenu Hori opistan, de, ez da? hori de. Aurrengo borrotia hor kulatok emateik, eta gero horren nahi duzan onto datozela, ez da? Ez de gerreza, kulatuena. Lekua izan behar dik, ez da? Bai, eta gehien bat hemen asko galdu dek. Bai, ez da? Zikindure bai, mendi asko, eta... Baina oso perretxiko fina dek, Oso fina. Gordini jateko onena, Bai. Onena, bai, egia esan gordinikan, nik horire bai, behin janin dek dola, gordinikan, olio virgina mota, gatza potolua eta estik ezerre bihar, Ez dik ezer bihar. Baina ez da asko jan bihar, berez perretxiko gaina zukaldatu gabe berez ez dia oso astuna, digestiboa. oso astuna. Gozua bai, eta momentuan asko jaten den, baina gero kontuak. Gero kontuak, ados. Eta nola prepatze dituzu? Adibidez, ni pentsatzen dut bai perretxiko bakoitzai bere tratamendu ematen diozuela, Bai, ezta? bueno, onguak adibidez, tipikua plantxan oso ona dira. Bai. Eta gero lehen komentatuna foaekin ere bai, oso ona. Azkenian ongua danekin, klasiko bat revueltuare bai, parrian ere bai. Eta gero gibel urdina niretzako nirek plantxan. Plantxan dek. Eta lehen komentatuna... Batzu refrituakin, ras, no? Hori dek. Eta gorringua ni neu gordinik. Fin ebaki, igual kortadora batekin edo. Tak. Olio pixka eta aurretikan platera pixka berotu. Eta nahi baek babatxuriekin ala pasatu platera. Eta geratzen dek pasada bat, Pasada bat. Gu gori, helmen adibidez, leno getaira etortzitan, da beti arraia zitxio, no bestia, eta guaine perretxikoa, zaude, sasoiko perretxikoa. Eta iteie, agiliz mogiliz horrekin, arraiai botatzen zioteken berdinakin, hor balearrin iteie gaina, xixa denian xixak, kuleto balimada kuletuak, eta balima daude ontuak. Jartzi zue pure patata pixkatekin, ontok buelta nola, eta gorringotxo bat erdin, Oain ere harrapatu dezkeo, ai ama. Ez que ze gauza ona. Ta azkenian gauza simple dianian, vuelta eta gatza. Hori ezin dik, ez dik fallatzen. Ondo. Bueno, eta geho, itzein deu nola ibiltze zeaten bai perretxiku bila, gero eiztariak ebazeate, ez da? Eiztariak eta arrantzaliak ebai. Danea. Zuezeate, garai hortakoak gaitak esaten zina, todo lo que corre, vuela y nada, a la cazuela. Azken finean hori ikusitako etxien, aitxasaganakin, eta herri txiki baten ere... Hori ikusi, hori ikasi, eta horrekin elikatu gaina, ez da? Zaso hartan etzen, ordena gailu eta hori mobila bezala, gure etxien bezala, labak egun guztia mobilak indeta. Karo. Zio zein behar da... Kalea. Eta adibidez, arrantzara jungo gaitu gain. Arrantza gute zeatenian, zer harrapatzen dezu? Zerta gustatzen zaizu? Bueno, ni gehien gustatzen dena txibita jutia. Txibita. Niretzako, pertsonalkitek. Eta leheno garai baten, han bertan dakau erreka txiki bat, mendanon.
amorrainetan ere bai. Amuarraia, bale. Eta tartian udan, furtibo un poquito. Ados. Sartu- Hemen nahi naiz hola, suplatzen, nahi zaitxistua botatzen, baina batzutan hemen gelditzea hola tartetan. Bai, ondo inde, ondo inde. Hola itezio putz, geho prejitu ingoitu golasa ibil zaite, gainaren ez da katarru ikan gaur. Pasatan hau, hemen pupa bakar eta pasatan hau, katarrua ja. Ai, ama. Bueno, eta orduan amuarraia eta geho amuarraia jartze aldezu ekartan. Ez, Hoi etxeako normalian. Bueno, gaur Baina- egun gutxi gaina harrapoko zu, Bai ezta? egontzan bodadatxo bat, ja urte asko dira. Horitana, Bai. por ejemplo, Joseba Hau, dana ze, galdu. labanakin moztuko ja barkatu edo eskusola? Ni neu eskusin Vale, nuke. perfecto. Bota, esan, nola? Egontzan garai bat, Bai. horitana galduta zirkoin, gaina debekauta zirkoin angira garbatzea. Bai. Niretzako, pertsonalki, dek gozuena. Hala, erreka txikitako eta arrainin gozuena dek angira. Angira. Eta prestatzen baitzuk igual udaberrian idar berriekin da, Boa, saltza oso berdian ederra, dek ezta? pasada bat. Osa, ezur bakarra sakak, gero gaineko azalak intzen dela, gelatina bezala eta dek oso pasada. Baina debekauta ziok, Europa alden eta oso amorratu haituko jaten da, Bai. hemen etzeka goitura asko, Ez, ezta? Leno bai, Leno Gu bai. txikitan, ituen dugun igual, deban harrapatu, Bai. eta gero ibarren zegoen kriston zera, ez? Angira jateko. Vale. Hai esaldu, eta hai, beti negoziatzen. Beti trukian. Bai. Ondo, eta zer eramateuan, kartutxuak, ai barretik, paso, zer eramateuan, Bueltan, trukian, bueltan. Amuarraia eman, Oie, dicho Ciudad Angila Armera. eman eta Ciudad Armera. kartutxuak eman etxea. Ondo. Bueno, eta eiza, ja, depredazioak inbukatzeko, eiza jute zeatenian, ze jute zeate gehiago, Bai. luma bila o oilia bila? Gu luma. Luma bila, bai, txoi bai. bila, orduan. Hori de. Vale. Usoa, bidiarroa, betiko goia horreta. Eta zeiten dezuek, moitut ezate hemen bakizue historia asko juten diala bai, ba ez dakit, media, beda Madri aldea, hegoaldea, Portugalea, zuek gehiago hemen ibiltze zeate. Gu 99% bertan, Hemen, vale, herrian gaina vale, mendaron. vale. Leno probatu dugu, kanpoa juten ez, baina gero azkenean denpora beharrek eta korrika egin guztian da. Ja gaude ja disfrutatzeko, ozak. Eta orduan hemen ibiltze zate. Eta Hori gero, de. adibidez, oia horretan, txakurrakin, da bidiarrotan da hola, Bai, bertan mendaron bertan. dana mendaron bertan. Bai. Ados. Eta zera kasue, kotua, o sorteo, eta, o Ez, nola bueno, moitze zate? usotako eta biratako daude sorteoko puesto batzuk, Bai, eta alaizi moldatze gea. Azken finean, danok ezauna gea, 99% de gente ezauna gea. Eta ondo moldatzen gea, arazo gabe. bai, hor... Betiko pik esanu ekin, ez? Bai. Barrein bestia kale indakuan da, jode, ze kale indek, eta ba, Dudik gabe. plan hortan, Ba, plan hor, hortan. Ni guain jagutxi hiltzen, gero manitxigan launen bat, hori jotara, eta artista hauan hua eizian, eta txoi bat etortze guanian hauego, arek, iria, nervioso gartze zian, gaina kalein, eta uak, danba, geoa, mikatxiz la mart, horre historiak ere beti. Historia polita. Histori polita dituk, eta gaina, bueno, izkik esan dekena, bestiak garbi da ganean da tiro bota eta kalein da, Kale, joder, no atira, No atira. Ai, ama. Bueno, hau, martxan jarriko dugu hemen. Bai, ja. Hola, dakau, potxauta txuri-txurin. Perfecto. ezta? Oin botatzen Guain gongo botako zio. deu, eta Hori, goxatzen jungo dena. Hori, Gatza pixka guain botako ziot? Bai, pixka da, bai. Vale, gatza Hala, pixka lehen guain. ingoitu, ja. Hola, lehen jongutu egiten, dudi gabe. Bueno, eta guain, gozogintzara ingo deu salto. Etxian gozogintzare beti eukik arrakasta, ezta? Eta beti Bai, indezue... bai, Hori anaia- bota organikoa nabazu horiek. Bai, anaia ziok. Bai. Prestatetuna, pantxinetak eta kanutiluak, relampaguak ere oso ona prestatituzke, kaima bat itxen dik dela, hostia. Bai, pasada bat. Zer da, sekretua, etxeko sekretua da Hombre, krema. hombre. Berak itxen dik beti, Bai. Iri kontatu aldik. Pixka bat, bizatzen dut, deja que hago yo. esaten dut, Deja que hago yo. Eta gero izoski batzuk, bai, porque dakau, Mendalon dakau, fama hundia dakau, Mendaloko txokolatia. Bai. Eta arekin itxen dut izoski bat ere bai. Y todo pa dentro. Dana barroa. Dana. Zei zoskite dituzue, danetik anite aldezue. Bai, baina geixen bate ne fuertiadek hori, eta gero gaztana eta ardiez diana. Ardiez diana... Kristona, porque mamilla emateik, ezta? Bai, hori asko saltzen dek, Bai, Jo, gure aurten, ingen duna, aurten ez, pasatako udaran, ingen duna, ondo saluzan, Ardillan ez niakin, in mamilla, oni mamilla, elatua in, eta elatua ja mamillan saboria daka. Bai, Nola bere- ardillan ez niakin bere da hon. toketxua sakak, bai, Eta bai. gero botakatzen itxkion intxaurra eta membrilloan pinportak. Joder. Eta zitxion, kistona. Oso krematua gelditzea. Gaina Bai. ez nia ardillana koipetsuagoa da, eta Bai. testura eharra hartzeu. Testura hartzen dik ala kremosu Bai, bezala, bai, bai. oso ona, oso ona. Oso ona.
Eta, geho, beti karta dakazue, o menutxo bat, menu itxiak eta hola itetuzu? A ber, inoiz egiten dugu, Hemen bota inbertziote aparduna, ez da? Aparduna, bai, hori dek. Aparduna bota bertziot, bale? Hori dek. Hola xen, goxatzen. Hala, alkola jungo de poliki ja... Evaporatzen, eta gero hor geratuko fundamentua. Bai. Ondo. Bale, hain ginean zeakin, bai, ez da? normalian karta itzen dugu dana, menu itxiek batzutan ere, bai, igual, etotzen behar ez dakit, bataio bat, edo boda txomat, ala boda txikiak, lokala txikiak, baina 99% kartakin. Eta zenba laguntza zaudete horbetan lanian? Anaia, Bost lagun. Bost lagun. Bi anai, bi aizpakin eskonduta, eta gero beste bat dago txeko dela bizi guztiak. Anaia eta irian bikote gaizpaituk? Peligroso, Peligroso. Saltan txispa. Ze hona, Baina, bueno, ondo moldatzen. Moentzan bita bi zaudete, defenditzeko ere. Ondo moldatzen. Ondo. Betiko lizkarra badakizu sukalde baten, dana momentu nitzen dana, saltan txispa, baina, bueno, no pasa nada. Momentuan txispa saltatu behar duek, gero etortzea, marealdia beti etortzea. Eta ez baldu gaina saltan txispa hori, peligroso, Peligroso, bai, zehose egala raro egiten, ez da? Hori de. Anaia artian txispaik ez badateatzen. Malo, algo malo, bai. Bueno, launak, hemen itzein da behitu, Hau fundamentu hartzen nahi da, ez da? Oso itxundana hemen zukaldatu beharko dugu momentutxo bat, eta lehatzare bai, gertako zaizko hemen minutu pare bat, buelta eman, da orduan esne gaina botako jau. Eta bitartian jungo gea, plan batea erraitea, ikusiko zuen, karrantzan jo jungo gea, eta bertan karpin fauna da, eta leku eharra da, animali ikusi, goxatu, eta eune arba pasatzeko. Guazen eiz ezautzea. Kaixo Joseba eta lagunok, ni Paula naiz, hemen gaude Karrantzaranan, eta etorri zarete gaur ezagutzera karpin fauna, así ongi etorri. Karpin fauna sortu zen 1985ean, berreskuratze zentro bat moduan, eta Maiztegi Fundazioak sortu zuen. Eta 2000 urtean, animali basatien babes zentroa bihurtu zen. Gure helburu nagusia bada animalia zaintzea, noski, eta kontzientziatzea. Ze azkenean, hemen hartzen ditugun animali basatiak badira gizakien ekintza arduragabeen ondorioz, aske bizi ezin diren. Gaude kokatuta Karrantzaranan. Muga egiten du Kantabriarekin eta Burgosekin, bada Bizkaiko lurralderik handiena. Zentroa oso handia da, eta azkenean badaukagu dena bananduta gune ezberdinetan. Adibidez, badaukagu animalia, eta animalien gunean badago reptilarioa, eta etxeko txikientzako badaukagu Terrasaur eta Gastornisland eta dino txiki jolasteko. Terrasaur eta Gastornisland badaukagu dinosauriak eta historia aurreko animaliak animatroniko bezala. Lehenengo geldialdia egingo dugu Narrastien etxean. Hemen baldintza bereziak behar dituzten animaliak bizi dira. Hemen adibidez badaukagu barano gutarra, ordoka ezberdinak, pitoiak, zugeak, besteak beste. Harreragunean badauzkagu jatorri ezberdiniko animaliak. Adibidez, legezko kanpoko trafikoko biktimak, abandonatutako maskotak, bebai zaurituak daudenak eta ezin direnak berreskuratu, eta gatibu jaio direnak. Hemen daukagu bi hartxarreak. Hau da Bruno, da arra, nahiko gaztea, eta gainera jaio zen gatibu, osak, bere bizitza osoa gatibu izan behar du. Joseba, espero dut gaurko bizita gustatu izana. Badakizu non gauden karpin faunan, Karrantzan. Agur! Ai, ama, Paula eta talde guztia, ze leku eharra dakazuen, ze ondo zainduta, eta ze guztua dauden animalik errekuperatzen, da jendia goxatzeko, ez da? Goxatzeko hori. Ezin hobe. Txetoki polita. Aber pasatzegean, umekin da, plan ezin hobia da egia esan area jun, da goxatu, eta gero gaina zozejan, ezin hobe. Horrela jarraitu eta gugurian jarraitu behar dugu. Beitu, hemen lehatza dakat ja,
Ni usten de buelta eman berdiotela ja, eta esne gaina Bai, gota, bai, ez bai, da? bai. Bestela pasa ingo zaigu. Hori da. Hemen erreportea ikusten. Hemen ere behitu, Bai, bai. xixak, Jode, ze oso itxura itxura hartzen ona nahi zen, dian. bai, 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 bai. Hau pixka gehiago inberdia, piperrautza pixka botatzen jo, gozo egiten dio, gozo ingo zio. Batzutan, honi ez, baina ongui botatzio pizparrautza Bai, pizkat, ez da? Hau Bai. igual suabio Bai, kenez igual ez, hori ez da, da? hori da, hori Vale, da. vale. Eta, bestalde, perexila bai berdeu hemen pikatuta, Bai, ez da? bai. Ungo zea perexila egiten? Hombre! Venga, hemen daka gure egosten. Ospinaia botako jot. Bai, Eta bota gero jo. irekiten hasten danean, 3 minutuan edo lau ingo Bai, ia normalian bitzardi iru, buelta hori, Biterdi iru, Bai. perfecto, ezin hobe. Venga, ni honi vuelta emango jot, esne gaina bota, eta ere bai fuantxu antzako sarteia jarrikoet, eta jungo gea dena txirreki txarrak aiten. Hemen behitu, nola dago nau, Ui, mantequilla bezala dakau, guantxe lehatza. Bueno, hori seinale hona dek, Bueno, hone emango jouna da, vuelta, tene horiakin baino, hemen espatula txiki bat hartukoet, eta ni uste tobeto kudeatuko etela. Oso ondo. Bueno, Asier, konta iguzu, zein dia denboraldi potentienak zuen jatetxian? Bueno, Urte guztian zaudetea atope edo egongo ja sasoiak pixka eta atopeago zaudetenak, ez da? Hombre, Bizantzian, por ejemplo, adibidez fuertenak, igual ekaina eta ustaile izan zian. Vale. Baina, bueno, guain irailan da urrian ere oso ondo itxen da lana, Osa, normalian... Udanik zeite dituzu, oportxuak eta hola dituzue, Bai, udako agostuan parte ja, hortan. ja zahartu ingea, Joseba, eta baina agostu ditzen dugu... Bueno, barrukaldeko jendian zagore normala, ez da? Gainea jendia normalen kostaldea gutea, eta... Bai. Eta itxen dugu ja hil guztia, agustuen itxita. ja. Abustu guztia itxita, goxatzeko, ondo. Disfrutatzeko, Goxatu ini behar da bizitza hontan, bestela zertako lanain, ez da? Hombre, beste da galdetu gure emakumi, ze, Bai. agustuen ema lan inberde. Katzi lamar, Eta aste normaletan, segunetan irikitzen dezu eta Bueno, segunetan iten dezu jai. Oso galdera ona, porque leno ekutzen gendeun beti zabalikan. Astelenetik igandea. Bai, gero pandemia etorri zanean, Bai? pentsa genuen, bueno, ja gauaz ez dugu ingo, ja. Nagoin ja gau ez dugu itxen. Eta iesko urrietik anona, igandea eta astelena itxita. Osa, Vale. la causa balikan, aste hartetik larun batea, eguarrezetan egunero. Egunero. Bestela ja ez. Vale. Eta gauak, Gaua batez. ja. Ja. Egia esan asko jetxidia gauak ebai, ez da? Bai. Eta Ja. gero lanea jutia ez betetzeko, zatezu, mekatxiz lamar, ez Hori- da? Hortako hori beto deskantxatu eta bihar gonea sasoiakin etorrik, humorekin da. Gaua ja zijoan pandemian aurretik aneia geisten danian, orokorrian. Bai. Eta gero pandemiak eman dio ja azkeneko... Ja, rematia, Ba, no? rematia, ja gaba Ba, asko... ja zetorren kontrolakin da, alkoholemiakin da, historiekin ja jetxizan da, pandemiak izan da ja... Eta jendia gorpuntzantzako etxian- ere aldia zio. Zige guardizan nahi bat pixat pasatzen badaiz ere, bueno, geodakak denbora asko... Guain gaina tardeo gehiago egitea, ez da? Bai, Jendia bai. ja gaua Moda luzatzea zio, eta... Tardeo, eta hola goizian aprobetxatu itea eguna, Bai, ez da? Goiz bai. egun era, Hori da. eta egia esan hobeto da, egia esan hobeto da. Eta gero, jatetxentzako ere bai, hola goizetik lanain ondo, eta gauen deskanso. Bestela, Deskanso, egun hori. guztia jatetxean Hori sartuta, da, ez eta da? norberak aukeratzen di nahi beharten, edo txian gedatu, Guri edo... gabe. Hau ja atea eta murrizten jarriko, Bai, ez da? ni jongo igual perejila pikatzen ja, Perfecto, perejila pikatu. Bai, gaina perejila egon berdu, pikatu berri balin badao. Jode, kriston aldia, askoz hobeto diok, da, Bueno, egia esan ni no oso espertu, porque anaiak itxen di perejilena, Bai, Eta de kapritxosua que flipas. Bai, Bai. Segun ze perejil klase, bueno... Etzailo gustatzen. Esaten du honek grasa asko da, kastak izan, bueno... Ez que alde asko dago, segun ze perexil. Asko. Ze olillo. Ze batzui, Batzu jare bai hona da honian, Kriston kristona aldia, da. zio. Eta fundamentua falta zaio honian, ez da guain hona. Gu bezala. Gano leite ondakuan... Du diga, Bueno, hemen ingoetena arrautza banaka ingoitut, Bai. Banaka ingoitut, eta ni iten detena, nahiko gertin itzetotena da, buelta batzuk eman, Hori dek. Ospina bota jo? ospina bota ziot, Perfecto. buelta batzuk emate ziot, eta hemen erdilan botatze jot, hola, bueltaka da hola ura. Eta hola, Hori dek. nahiko erdilan gehatzea. Tak. Hori, ni baino beto itenek, Ondo giztak hemen errezetakin, nauzi, Bai, arrautza bai. martxan, hemen ja, foa botako jat, bale, eta, beitu, hau ja listoak, hau perexila botatzeko, Perezila ja martxan ziok, oza, que Ni nahi uste eta dekenian, hobetu nola loditu zaigun, Bai, oso itxura ona, perezil pixka botako jo, Venga, hemen da kakao, ezin hobe, Juan Sartaiare berua berri zateu, Bai. Zate gainin behar du markatu Juantzako ondo. oso importantia, Juantzako oso importantia. Gu etxen iten du sarten, edo lantokian plantxan. Plantxa daula beti topera, plantxan oso ondo itea ere bai. Bai. Eta iten detena da, nahi gustatzen beltz antzia gelditzia, beltz alde batetikan,
bestetik bai, baina barruan Hori, xamurra, hori. Eta hori ikutzen notatzea, ikutzen jutezea, Bai. eta barrukoa biun-biuna Biun-biuna jartzen danean. inda da, gau. Vale, hori listo Hau, orduan. bai, emaio pixkate Guain beste zuen, egur eta pixkate hori dek, emango i punto. Vale, oso ondo. Eta emango izutena da ja, platertxo bat, eta hemen ahazu ja lehatza, jun plateraratzen, ez da? Perfecto. Hemen dakau lehatza, iepala, oso ondo. Hemen efoa behitu, Marka inda dao, eta iti otena da guain. Volta eman, Jartzen junguna ja Joseba Jak. baterian. eta hola egon behar du, markauta, eta hola guain, bigarrengo aldetik ondo markatzen dinean, iten danean bigundu, inda dao. Hori dek. Oso ondo, xamurra ziok, ez da? Bai. Biun, atea Oso zaigu. itxura nazakak. Itxura, zino, bia. Eta inbertena dare bai, aterako dut, arrautza, bestela, iningo zaigu gehiagi. Vale, eta, haude, listo da, gau. Arrautzare, arrautzateako deu, eta behitu nola da hone, Bai. Borobila, ondo, haure, behitu hauken, dingo jau pixka torrela. Hori dek. Pixka soberan dakan hilito haueken du, eta arrautzare listo dakau, lateraratzeko. Vale? Hauze, igual, urtanto bota berraltzi otonei. Ondo ikustek. Ba, ondo ziok, Ondo ziok, ez da? Bai. Vale, hau kenduko itemen Ba, urtantatxo bat igual, bai. Pixka ligatzeko, no? Hori dek, saltza hori. Bez, perfecto. Justua. Hori. Bai, zera, azten da, koipia eta likidua dakaen gauzak, likidua juten azten bada, Claro. iten diana da, koipia gateatzen, desligatu egiten da. Desligatu. Orduan batunan urpixkat eskatzeu. Hori dek. Vale, hori alde batetik, eta fuanan jartzeko ere, baseka hau ia, Bueno, Botako diot dia, Joseba? bai, bota, hori, eta gero nazu pesil adarba jarri gainetik, no, ez dakit pesil Hombre, freskoa jarri duzu. bai. Adartxo bat, ez da? Hemen harriñan notar batekin, peresila Hombre. ezin di falta, Ezin di falta, Ezin di falta. Bueno, eta ez dakit, leheno itzin deuzue hobi guztia, baina ez dakit eiza ez aparte, ez dakit gustatzen, zaizun bakit semea laban nahiko heldu dazkazula, ez dakit behaiekin kostaldea, o eskiatzea, o pelikulak ikustea, o zeetan ibiltzen zeaten. Ba, este sekula probatu hori, eskiatze hori, baina bueno. Ez? Alabiekin, ba, normalian, ba, ondartzara edo viaje mat, hori bai, normalian kapuan jute, ja. Bidaiaria galdia, gustatzea altzaio, orduan bidaiatzea. Bai, bastante. Beti zatia, gaita noa jungo ea, uda hontan da, bueno. Da, que pasa que ya así días ya, edade bat hartzen eta gero eta gutxio, badaki. Hone pixka botako zepesia, guztiak? Perfecto. Bai. Hau listo ziok. Hori listo. Ze lehatza, errezeta mitikoa, erresa, Oso erreza ikusi, oso erreza dala, osea, que... Hemen hau oe bat esan dekonekin, ez da? Hori dek. Vale. Oetxo bat, haure arratea zaigu, Bai. Dana botako aldia. Usaiare, kameran ez tekik, baina Ja, bestela... bientzako izango gauzan razioa, bale? Venga, ja dakaula dana botako. Hori de. Bientzako moguan. Wow! Ze goxua dian perretxikoak, ai ama. Vale, hori, listo. Hau ere, bera, ezin hobe. Bueno, eta jatetxia, esan dezu 42 urte zua zela bertan, ez da? Bai, 82an zabaldu gendun, ustailan, da, ointxe 42 urte. Zenbat urte arte hon behar zehoz, jubilatu arte, ez da? Ez daki, bueno, anaia ja dakazia 75 urte, baina, bueno, segitzeko asmoa ziok, osea, que... Hau jarriko zio Juan gainean. Juan gainean, hori de. Orduan, jarraitzeko asmoak indau, zu jubilatu arte hongo hor? Bueno, ez da... Errelebua badator, gazteketa badatozte atzetikan? Ez. Ez, Ez ziok, erreleboi. Ez, anaia baldazka semea labak. Ez daka familia xaik Ez anaiak. daka, eta zuriak beste leku baterik hartu du, Beste rollo bat, ikusi de hor ordu asko sartu behar zela, eta... Eta joa, esko gustatu. Ez bena. Me katxiz la mar. Pena, Egia esan, a ber, gaur egun jatetxetan da, ordua sartzea, baina ez leheno bezain beste. Ez. Hobeto bizia gaur, bai. Eta ez bakarrik sukaldian, bai ibiltzen dianak obran, bai ibiltzen dianak garrantzan, da zorionez pixkat hobetu dira kondizioak, asko. Asko, bai. Gatza igual bota ja pixkat. Vale, oso ondo gatza lorilla gainera ziot, ez da? Horrela, xe? Hori de. Pixkat da perretxiko hileno botazio, horrela pixkat. Perfecto. Xoxitoz gaituk ibiliko, ez da? Hori de. Vale. Txispakin. Zei txura. Gainean. Ona indio, gaur ikasi du, ire eskutikan. Edarra. Eta honi ire bai botako jauna da. Hori de. Gatzak lorilla pixkat, eta pesil pikatu pixkat. Venga, perfecto. Eta adarra bukatzeko, ez da? Oso, Ona. Behitu zen plater mitikuak, goxuak. Errezak iteko Eta simpleak. erreziak, eta esan dezuna, produktua, eta produktua. Ez zio bestik hemen. Hori de. Ona. Bueno, balauna, bakizue,
olako gauzak nahi bat duzu etxian, errez, gauza honak eosi, eta hin. Eta bestela bakizue, mendaroa jun, kasoin, eta han hartuko izue maitxo bat, gustu askokin, Hori. landatarrak, zuen paladrak osatzeko. Eta beste gabe, mi esker retortzegatik, Zuei, ore mila handi esker. bat, eta hemen, gaurko bi manjar. Agur lagunak, bi harremen izango gehiata.